Jaiotza. Gabon bueltan izango zen, bakarti eta goibel nenbilen garai hartan. Ematen zuen negua irira ez ezik, neure barrura ere iritsi zela. Ondo gogoan dut. Amona etorri zitzaidan arte arratsalde hartan gelara. Oi bezala sartu zen, adoretsu. Gela zen orduan neure babesleku bakarra. Eta hantxe igarotzen nituen orduak eta orduak, Gabonetako opor luze haietan. Zer, ez altzara inorekin geratu jolasteko? Galdetu zidan. Nik ezetz erantzunion buruarekin, erdi lotxaturik. Ez nuen lagunik. Lagunek ez zuten nirekin egon nahi, eskolan kakalarru deitzen zidatenetik. Kakalarru? Jesus! Zergatik pa? Galdetu zidan amonak. Nire begiengatik, erantzunionik. Txinatar begiak ditudalako. Eta esaten didate, kaka egiteko aurpegia jartzen dudala. Jainkoarren, nolako begiak nahi dituzu eukiba? Txinatik ekarri zintugun eta. Amona egia esaten ari zen. Gurasoak Txinara joan ziren nire bila, txikian nintzelarik. Nolako begiak? Biribilak, erantzunionik. Baita zera ere, esan zidan maite bat eginez. Ondo begi ederrak dituzu. Amonak eskutik heldu eta gelatik atera ninduen. Bufanda eta artillesko txanoa jantzi eta kalean geunden salto batean. Hotz egiten zuen benetan. Begiak baino ez zitzaizkidan ikusten. Begi txinatar madarikatuak. Parkera eraman ninduen amonak. Goazen jaiotzara, esan zidan berak. Parkean Gabonetako jaiotza erraldoia jartzen zuten. Animaliekin, zubiekin, hartzainekin. Amari ez zitzaion gustatzen ni jaiotza ikustera joatea. Tontakeriak zirela horiek esaten zuen. Eta herrieta egiten zion amonari. Esanez, aurrari buruan ahaztuko zaiola hain geruta deabru kontuekin. Bion arteko sekretua izaten zen hura. Ezen niri egia esan, ikaragarri gustatzen zitzaidan jaiotzara joatea. Gustuko nuen irudiak ikustea, ardiak, txakurrak eta errota zaharreko ura. Leize barrura sartzeak beldurra ematen zidan hori bai, aitortu behar dut. Ilun egoten zen barruan, eta ikara pixka bat ere ematen zuen. Eskutik heldu eta leize barrura sartu ninduen amonak, zalantza une baten ondotik. Benetan zen iluna toki hori. Halako batean, argia ikusi genuen barrualdean. Astoa eta idia zeuden tokira heldu ginelarik, amonak esan zidan. San Jose eta Ama Berjinat dira hoiek. Haurtxoaren gurasoak. Naiz eta aurraren aita etzen bere San Jose. Harrituta begiratu nionik. Tira, jarraitu zuen berak. Kontua da, Ama Berjina haurdun zegoela. Iesi atera behar izan zutela etxetik, eta goian zerua eta behan lurra geratu zirela kalean. Ez zuten nora jo. Horrexegatik ibili ziren luzaroan nora ezean. Horrexegatik erditu zen Ama Berjina leize ilun honetan. Baina iesi zigoazela, gertaera xelebrea izan zuten. Nahi alduzu jakin zer gertatu zitzaien? Ni
Haurrari begira nengoen, neure bostean pentsatzen. Behar bada, hotz izango zuela, ez zuela nirea bezalako txanoa eta bufanda artieskoa, eta harreta jarri nuen berriz ere amonaren kontakizunean. Bera kontatu zidan, San Jose eta Ama Birjina asto batekin zijoazela iesi. San Jose oinez zijoala, astoari tiraka, eta Ama Birjina astoaren gainean. Normala zen horrela joatea, Ama Birjina haurdun zegoela kontuan hartuta. Baina halako batean, bidean gurutzatu zuten gizon batek, esan omen zien erdia zerre. Hau da, hau, emakume lotxabakoa. Agure gaixo astoari tirakata, neska gazte astoaren gainean. Lasai, lasai! Izan ere, San Jose, Ama Birjina baino zatia zaharragoa baitzen. Pentsakor jarri ziren bibiak. Behar bada, gizona zuzen izango zela pentsatu eta elkartrukatzea erabaki zuten. Ama Birjina joango zen aurrerantzean, oinez, eta San Jose asto gainean. Baina, bidean aurrera egina ala, bigarren batek esan omen zien ernegaturik. Hau da, hau, gizon maltzurra! Andrea umedun da oinez joatea behartzen du, eta gizon gibela handia asto gainean. Pentsakor jarri ziren bibiak, behar bada, zuzen izango zela pentsatu eta biak batera igo ziren asto gainera. Ea horrela, jendearen esamesak bengoz isiltzen ziren. Baina bidean, aurrera egina ala, hirugarren batek naska eginda esan omen zien. Hauek bihozka biak, asto gaixua, urratxik ezin emanda dabil eta pisuari ezin eutxirik, eta hauek biak patxada ederrean haren gainean. Pentsakor jarri ziren bibiak. Behar bada, zuzen izango zela pentsatu eta biak oinez joatea erabaki zuten. Eta astoari atsedena ematea. Astoak egia esan, arnasa hartu zuen. Baina bidean aurrera egin ala, ara non esaten dien laugarren batek burlati. Hauek babuak, asto handi aldean dute eta oinez doaz. Horiena baino buru argiagorik, egongo ote da munduan. Asper eginda zeuden San Jose eta Ama Birjina. Azkenean, erabaki zutenez, hasieran zijoazen moduan joatea. San Jose oinez, eta Ama Birjina asto gainean. Eta jendearen esamesei jaramonik ezeitea. Barregin nuen astoaren ipuinarekin. Eta amonak ere barregiten zuen gogotsu. Kontatzen ari zen bitartean. Aspaldi negoen barrerik egin gabe. Ikusten duzu, nola etzaien kasu egin behar jendearen esanei? Esan zidan amonak. Irribarretxo. Nik baietz egin nion buruarekin. Gustuko dut amona jartzen duen aurpegia, barre egiten duenean. Begiak txiki jartzen zaizkio. Txinatarra ematen du berak ere. Kakalarrua.